Norbera ikertzen ari den gaia bestei azaltzen, partekatzen eta eztabaidatzen. Horretan harrapatu ditugu ikerlari gazteak. Egokia da paretako edozein txoko. Mundu guztitik iritsi dira eta elkarrekin ikastearekin batera, elkarrekin bizi dira 15 egunez Donostian. Haiekin materia kondentsatuaren fisika alorrean izen handiak diren ikerlariak. Elkar bizitza horretan zientzia hitz egiteko parada hartzen dute. En esos tiempos libres, en un ambiente relajado, de discutir con ellos. Donostiako Physics Center ikerketa zentroak antolatu du ekimena Donostia zientzialarien erreferente bihurtu nahi dutelako. Donosti como un centro en el cual la ciencia pues tiene un alto nivel. Izen handiko ikerlari holandarrak adibidez, Donostiaren egokitasuna azpimarratu digu. Zientzialariak biltzeko leku erakargarria behar duzula esan digu. Ikasleentzat aukera aparta da. Beraiekin hitz egitea eta ze idean egiten eta kanpoan ze gauzak egiten dian eta guk hemen ze egiten dugun, guzti hori oso interesgarria da. Iñaki Pikero Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlaria da, berak zortea izan du. Badaki zientzialarientzat egoera ez dela xamurra. Izan lehike momentu honetan kanpora joan beharra izatea, baina gero behin formatuta hona etortzeko posibilitateare egongo litzake. Euskadik ikerketaren alde egindako apostua ezaguna da zientzialarien artean.